Bideo honen helburua Pasai Lezo Lizeoko LH4, 5 eta 6 mailetako ebaluazio txostenaren ezaugarriak azaltzea da. Hasteko, txostenean agertzen den ebaluatzeko eskala azalduko dizuegu. Arloen balorazio orokorra zein funtsezko konpetentzien garapen maila adierazteko 4 mailatako eskala erabiltzen dugu. Mailak apala, oinarrizkoa, egokia eta bikaina dira. Maila apalak adierazten digu ikasleak ez duela lorpen maila nahikoa izan ebaluatutako alderdi horretan. Beste 3 bidez adierazten da ikasleak lorpen positiboa izan duela noranzko orakorra kontuan hartuta. Arloak. Arlo bakoitzeko informazioa orrialde bakoitzean topatuko duzu. Hasteko, arloko balorazio orokorra ageri da. Ondoren, xedean, arlo eta iruileko horretan zer landu den zehazki azaltzen da. Jarraian, balorazio orokorra lortzeko kontuan hartzen diren 3 alderdiak modu grafikoan dituzue. Ezagutzen eskuratzea, arlo bakoitzean definitutako helburu didaktikoen lorpen mailaren berri ematen da. Egoerari aurre egitea. Ikasitako ezagutzak integrazio jardueren bidez egoera errealetara aplikatzen dira, banaka, taldeka, proiektu eta azterketen bidez. Elkarrekintza eta norbere izatea, prozesuan zehar ikaslaren garapen pertsonala neurtzen da. Konpetentzia espezifikoak. Arlo bakoitzak konpetentzia, trebetasun, gaitasun espezifikoak ditu. Azpiko grafikan, iruileko horretan landutakoen emaitzak azaltzen dira. Funtsezko konpetentziak. Txostenaren azken orrian, funtsezko konpetentziak ageri dira. Hauek ebaluatzeko arlo guztietako konpetentziak hartzen dira kontuan, eta funtsezko 8 konpetentzia hauek ebaluatzen dira. Azkenik, azken orrialdean, arloetako emaitzen laburpena, tutorearen oharrak eta asistentzia agertzen dira. Notak deskargatzerako orduan mezu hau atera dakizueke. Honek esan nahi du, dagoeneko izen bera duen fitxategi bat duzuela zuen gailuan gordeta, aurreko ebaluazioetako notak ziurrenik. Beraz, deskarga eraginkorra izan dadin, berriz deskargatu sakatu beharko duzue. Bideo honetan emandako informazioa zehatzago eta zabalago jaso nahi izan ezkero, bideo honen deskribapenean aurkituko duzu esteka.